Nik esango nuke herri bezala behar ditugula gatazka berriak eta konsensu berriak edo akordio berriak, eta ez dira eskluienteak, bi gauzak behar ditugu, ez. Eta zentzurretan guk, ezker independentista bezala akordioen aldeko urratsa ematen degun aldiro, nolabait ez dugu bilatzen gauza guztietan ados jartzea. Hori ezinezkoa litzateke, gure proiektu politikoa daukagu eta estatu beste bat daukat, ez. Baina iruditzen zaigu herri gisa eta garaiak dituen erronkei begira ezinbestekoa dela adostasuneta iristea. Hain dira hondiak eskuartean ditugun erronkak eta hainbarreko transformazioak ezinbestekoa dela nolabait akordioetara iristea, ez. Baina aldi berean usteet, badela momentua ere, proiektu politikoen leia sano baterako ere, ez? Eta gure kasuan esan bezala, bi horien aldeko apustua egiten dugu, ez? Batetik, aldegunean eta transformazio nagusi horietan adostasunetara iritsi, eta aldi berean nolabait, gure proiektu politikoa alik eta urrunen eramaten saiatu, eta, esan bezala gu horretan ari gara.